Kaixo, eguerdion denoi. Bueno, gaur osteguna segura eskila dagoeneko. Jendea, ja, asteburura begira egongo dala, ja, gertu ikusten du. Zu zer moduz dijo, astia, ondo... Ondo, ostegunak egun politia di, Txorienen badakizu, gaina errezeta deitzuko nakit ditu. Eta, bueno, ja, ostirala hor daukagu, gazteak ere pintxopotea daukate hortik, ezain gazteak ere izaten dugu. Bai, ez da, animatzen dijo, ja, astea, ja, beste martxa bat. Nik esaten, asteazkenera arte pixka bat aldapa gora, baina ja, osteguna, ostirala aldapa bera, ja. Beraz, ja, nik ja aldapa bera ikusten dut, ja, asteburua agertu daukagulako, eta gaur osteguna danez, eta nahi deguna egin dezakegulako, erabakiet gaur pastel bat egitea. Nola pastel bat? Pastel bat, baino kasu honetan ez da gozoa izango, pena, etxian, hemen, kasu honetan gazia izango da, baino goxo egongo da, eta kasu honetan izokina eta porruarekin egindako, pastel moduko bat izango da. Oso ondo, bitu. Nik ekarri zudana da, bi errezeta batean ekarri ditut. Egingo dut arrautza naski bat, eta arrautza naski honek gainean zer eramango du, ega labur, tartarrantzeko bat, gordinen jarriko dio. Egia da, ega laburra, egin pena, ega laburra ikuste ditut, olako, ematen dute azpizuna dela, solomillo bat ematen dut, horrek, gorri-gorria. Eta hori, kozinatzia pena ematen dit. Orduan, ningo duguna, arrautzan aski bat gero gainean galaburra jarriko diogu lan gordinik, eta bere beroarekin, arrautzaren beroarekin pixkat kozinatu epeldu ingo du, baina kusiko zuen, kombinazio oso goxua. Beraz, ematen dunez, gaur itxasora goaz, ezta? Izokina, egalaburra, hortxe ibiliko gara, baino lehen da bizi. Badakizue, errezeta luzea, kasu honetan, porruaren eta izokinaren pastela, begira. Zartagi handi batean, berotu olioa gurinarekin su ertain basuan. Gehitu tipula eta porrua txikituta, gatz pitxin batekin eta egosi poliki-poliki. Sutatik kendu eta epeltzen utzi. Bitartean, izokin freskoa zati ertainetan moztu eta izokin ketua tiratan. Ondoren, tarta molde bat ore hautsiarekin forratzen da, hormetara ondo egokituz. Egin 10 minutu 180 gradutan, katilu handi batean arrautzak esnegainarekin eta esnearekin irabiatu jarraian, eta gehitu gazta birrindua, piper beltza, intxaur muskatu pitxin bat, eneldoa eta limoi birrina. Porru epelak bota eta ondo nahastu. Aurrez egositako oinarriaren gainean, izokin freskoaren dadoak eta izokin ketua modu uniformean banatzen dira. Bota gainera porruaren eta kremaren nahasketa eta ongi banatu. Amaitzeko, 180 gradutan laberatuko da, 30 minutu zentroa mamituta egon arte. Ikusi dezuenez, hemen lan dexente dauket. Horretarako hasiko naiz, oinarriarekin. Eta oinarriarekin hasteko ingo detena da. Hemen dauket ore auskorra, bi paperen artean ipiniko dut, eta ondoren zabaldu, eta nahiko fina dagoenen, hau da, zentimetro bateko lodiera duenen gutxi gora bera, ingo detena da gure moldia ondo forratu. Behin forratuta dauketenen, ingo detena da, xardeska batekin edo horrela, zulotxo batzuk ez altxatzeko labean dagoen bitartean. Eta ez dut guztiz kozinatuko, ze ondoren betegarria botatzen diotenen berriro labera sartuko dut. Orduan, utzi behar dut erdi egosita, hau da, 10 minutu gutxi gora bera utziko dut labian, eta ondoren hasiko naiz ja, urrengo pausarekin, hau da, betegarriarekin. Kendu diozu pixka papela. Ekizu lehenko egon ezela behiratzen da gazta zela uste nuela. Hoi dena gazta? Ekarri du olako gazta bat olan birrintzeko ez dakizer, baina, ze ona, dana gainestu dira. Hori bakarri gazta ekarri duzu. Gaina, honek nola da, inglesa o kolore, gaina kolore olan gorrizka zeukalako eta esaten, ze ona gazta. Soberan izango dezuelako, eta nik hori auskorra ingo dolakoan destek bizem, eta... ez, hori auskorra zan hori. Parmesano erraldoi bat, ez da? Bueno, behi olako behi gazta ondo urtzen dan horietako bat imaginatzen, eta... Bueno, hori auskorra eta zoragarria. Benetan. Gaur ingo duna... Badaki ja zure urtetan, zer egingo deten, hone kriston gazta puska ekarriko dut hemen. Gure etxean gazta beti egoten den zerbait da. Nire etxean gaztarik ez badago zerbait falta da. Eta berdin, askotarikoak, bertakoak Idia Zabal zalea bagara, iratiko gazta askotan, eta gero, ez datzuk ere juten naiz erosten. Noizean ben juten naiz, eta olako, badago Bilbon olako gazta denda bat,
eta han juten naizen, bueno, bai, Ondo ezagutze dizuegia. Hori Frantzian, Frantzian juten zaenean, Alpeetan, eta han dauden gaztak denda. Pilo bat. Badakizu daukatela izendapen bat, urteko egun bakoitzeko. Frantzian daude gaztak, 375 baino gehiago izendapen. Gazte izendapen daude. Orduan zujunan za olako batera, eta urteko egun bakoitzean gazta ezberdin bat jaten. Hori badu zer dan. Nei gazta, gustatzen zai, baina naiz gehiago finak diren, hau da, behiaren gaztak eta horrela. Nahiko finak direna. Ja, fuertetan sartzen garenean gazta urdinak, ni banitzen olakoa, baina hori ni lehen olakoa banitzen fina gustatzen zitzaizkian. Eta aldatzen dikoa, ezta? Aldatzen dago gero, eta nortasun handikoak eta gustatzen zaizkido horrek hartzen zula, eta lastana, gaztaia jandot. Atzera botatzen dizuen, horietakoak horrek ere gustatzen zaizkit. Eta gaur egingo duguna, bueno, Frantzia aldera ero, junda ero, kitsch bat izan alda, ez? Kitsch antzeko bat. Ez, azkenean, ore auskor bat, gero botako dio esne gainakin, darrautzakin hori bilduko duen zerbait, eta, bueno, porru eta izokinak kasu gonta, baina hor, bueno, txampiñoia bota aldizkiozue, irugiarra bota aldiozue, aukera pila bat geratzen, erabili aldituzue, eta, bueno, solagarri geratzen dienak, hor, aukerak, mila eta zuek... Baina izokinakerekin eta porruarekin asko ikusten da, eta nahi benetan, pilo bat gustatzen zait. Kasu honetan ez dut komentatu, baina hori auskorrenek ez daukala ia azukrerik. Nola, pastel gazi batentzako da, ez diot ia azukrerik bota, baina pixka bat normalean bota behar zaio kruskari gelditzeko. Ez balin bazaio azukreri botatzen, gero ez zaigu oso kruskari geratzen, beraz, nik pixka bat bota diot, gainera porruarekin eta ezokinarekin nahiko ondo geldituko dela, eta hemen ingo detena da, ondo itxatxi paretera. Harrituta geratu naz, nola begiz bakarri moztu duzun, eta tamaina nindozun, ni normalian moldia gainean jarriko nioke, dolan truz, eta ala ere erdi arrautza formakin ateako litzaidake. Eta hartu, eta begiz egin dut. Eta ez gertatzen zen, motza gelitze balin bada edo, hemen itxastea hori da, edo pixka bat gehiago jartzen diogu hemen, horrela, ez da inungo arazorik. Zegero ondo itxetxita gelituko da, eta formarekin geratuko zaigu, eta listo. Oso ondo. Bueno, izokina daukagu gaur osai nagusietako bat, porruakin batera, eta izokina egia da, gure merkatuetan, errandegietan, nik uste beti aurkitzen, urte guztian zer, eta beti aurkitzen duen arrai badala, gehien bat aztegiei eta esker, hor daudena Txilen eta gero Norvegian daude holan garrantzitsuenak, eta baita nik suposatzen dut modan jarri dala, ze gaur egungo, honek, ez dakit, sushia modan dago, honek katillu haue pokeak ero, horietan ere izokina, bai izaten da holan beti egoten den osagai bat, gero zer esanik ez, ketua, marinatua, txorienen egin izan ditu, marinatuak eta hainbat aldizin dugu, ketua ez, zen gaur egun, ebilina ez behiratzen, eta, saltzen dituzte olako gatz berezi batzuk zeintzuk daukaten ke zaporea, eta bakizue beti zerbait marinatu behar daunean, ero, azaldu, Arrintz. Ni ja, labera sartuko dut, 10 minutu, erdi egosita egon arte, eta bitartean ondoren betegarriarekin hasiko naiz. Ze temperatura? 180 gradutan. 180 gradutan, 10 minutu. Beraz, horra atzetik norbaitek abixata balin badauke, earkien goltzate. 10 minutu bezalez. Bueno, hemen, ketzeko garaian garrantzitsua da, berorik ezaio, hotzean ketu behar da zerbait, beti ez? Lengo, imerda gatzetan da, azukretan jartzen da. Hor, neurri ezberdina daude, hemen txorienen izan dugunean, daude batzuk egiten dute kilo bat gatz, kilo bat azukre, beste batzuk kilo bat gatz, kilo erdi azukre, nahastu egiten da, eta hor jartzen da denbora bat. Segun zelako lehortasuna ero eman nahi diogun, ero zenbateko ontzea nahi diogun eman izokin horri, gehiago ero gutxiago. Horrez egiten dio, zurgatu egiten dio, berak daukan ura, eta gero luzatu egiten digu bizia osagai horrena. Behin, pausu hori indiogunean gero ketu din behar da. Eta ketzeko gaur egun daude, olako estufa berezi batzuk, eta normalen izaten dute olako tximini bat. Hau da, zuek hemen jartzen duzue, erretzen, erabili behar duzuen egurrera dautan lakue, txirbilak izaten direla normalean, eta gero hemendik ona, izokina daukagun kutsara ero, egoten da olako tximini antzeko bat, eta ostu egin behar da, tarte horretan kea. Bestela beroa heltzen da, eta kozinatu ingo zen pixka bat. Guna iduguna da, ketu egiten dugunean,
ke zaporea ematea, baina ez dugu nahiko sinatzea. Ordan garrantzitsua da hotza iristea. Eta gaur egun etxeak, ez dakit norbaitek etxean ketzen duen, badago teknika batzuko lan hartuta, honekin kartoiak, arrautza kartoiakin da zu eman da. Bai, eta kazuela baten sartu edo horrela, eta gainean igual ikutu gabe kontaktuan egon gabe, hau da, lurruntzen dugun bezala edo zein teknika erabiltzen dugunean, ba igual, adibidez, arrain bat lurruntzerako garaian, jartzen dugula ura beran, gero gainean beste tresna bat zulorekin dagoena, gainean jartzen dugu eta kontaktuan egon gabe, ba, ketzeko garaian ere, beran jarri daiteke igual egurtxo txiki bat, sua eman eta ke horrek gero egiten duna da, ba, goiko produktu hori, ba, ke ukitxua ematen dio. Eta guk erabiltzen dugu, bida, azukre bat ketzen dugu, eta horrekin txokolate egiten dugu, txokolate beltza. Eta hori da, ke zaporea dauka. Billo, ba, hor egia da, horrek olan ketutakoak ez da konserva moduan. Azkenean ketzea, asmatu zen, konserva moduan, lehen oskaiurik ez zegoenean, ba, gauzak gehiago irauduz esaten. Eiten badu teknika honekin ketzeana, bada, momentuko ketu hau. Jatetxetan ez duzu ikusi inoiz, olako kristalesko kanpaitxo bat, eta dana kearekin, eta zure aurrean irekitzen duenean ke guztia ateratzen da. Ba horrek egiten diona, gainetik, olako zapore, ke zapore pixka bat ematen dio, baina ketu esaten dana ez du egiten. Etxean egitea marinatzea oso erreza da, hori bai, izokina nahi bauzue, eta izokina marinatua ondua gustatzen bazaizue, prozedura berdina da. Lehenengo, gatza eta azukerakin egiten da nasketa bat, gero hor, botaldi guan eta pixka bat, olako belarru zeintzu batzuk, guk xuberoan egiten ginen lehenengoz limoi eta lareina zuku pixka batekin igurtzi, gero batzuk burbona, olako whisky bat igurtzi egiten diote, eta gero gatza eta azukrea jarri. Hor denbora jartzen zu, ordu pare bat, 3-4 ordu, 24 ordu, eta horrek egiten duena da, ba, ja hartu eta ura ataratzen dio, eta, bueno, eta zapore ere ematen dio. Gero txorrotatik pasa, urrotzetik pasa, ondo garbitu eta oliotan sartu behar dugu. Eta hor ja, olio horretan, bai jarri alduzue, nahi duzuen. Olako belarru zeintzu batzuk, normalean esan dagoa, neta izaten dela ohikoena, ero bestela erabili alduzue, olako limoi, ero lareina azale bat. Eta gero horrek bai, oskailuan egun batzuk, oliotan estalita dagoenez, oskailuan egun batzuk irauten dizkigu, eta nahi izan ezkero moztu eta alfinetan, ontzean ontziratu ero izosgailuan sartu, eta hor, bueno, badaukazue izokina marinatuta denbora luze batean jateko. Hombre, izokin marinatuak merke-merkeak ez dira. Hori da, eta, bueno, ketuak edo bestela ere, kontserbak egiteko. Jendea beti erosi egiten ditu kontserba, baina egia da, kontserba bat etxean egitea ere, haizu, ba, bere gauza dauka, baino egin daitekeela. Txorien egin duten, behin, egosi izokina edo egosi normalean egalaburrarekin egiten da, baino egosi hori gero pote batean sartu olioarekin, oso bero, ondo itxita egon behar du eta labera. Hor teknika pila bat da. Oin kontserbak guk hemen ingen duena izan zen, lehenengo, bueno, badaude, jente bat, nean nahiak egiten du, ondo egosi. Hartu, egosi egiten du, gero ataletan moztut, gaina eskatzen dio, naita arrandikoai mozteko bere potuan tamainarekin. Bai, olako lodierako zerra nahi jut. Gero horiek hartu, behin egosita dona. Konserban, potoak lehenengo egosi, beti uretan sartu egotia eta ondo garbi egotia. Sartu pototan, olioa bota, utzi ordu erdi eta berriro olioa bota ze zurgatu egiten du pixka bat, ondo estali, eta gero egosi ditu ordu terdiz. Nik egiten dituana da, ero gordinek, hau da, egaluzia gordinek sartzen dut, ero olako irekinaldi bat eman da, hemen txorienen erakutzen zuen, irekinaldi bat eman da, gainean da izaten duen odola eta hori garbitu egiten da, mamitu egiten da, eta pardutik gorrinak geratzen da, baina esan dezagun kanpoko zikina ero alde batek kendu egiten diogu, era batera esateko. Eta gero bai, garbitu, pototan sartu, olioa berdina, eta gero ordu terdi konserban. Gero atera, buruz bera, eta hor daukazue, esate dute jentia, urtetarako, gure etxean urtia ez du irauten. Eta prezio aldetikan kriston diferentzia dago, Eta oparitzeko lagun baten etxera zoazela. Eta hartu eta bisitan etorri norbaiten gana, eta hartun, bi olako botetxunik etxean indakoak, pum. Eta bia pustu eta fermentauta. Nik hori egiten dut urtero, baina ez kontserbarekin, baizik eta pikilloarekin. Beti juten gara Puente la Reina edo horrela,
erosten ditugu pilo bat pikillo, ez dakiz zema kilo, igual 15, gero egia da gutxigon gelditzen dala, behin erregozita eta horrela, gutxigon gelditzen dala, baino, eguna pasatzeko eta horrela, haizu, guten zera Puente la Reina momentu batian, erosten dituzu 10 kilo adibidez, bertan kentzen dizkiozu hazi guztiak eta horrela, bertan erretzen dizkizue, azal guztia erreta gelditzen da, eta ondoren etxean inberdana da azala kendu eta poltsetan sartu eta nik izoz gaiun sartzen dut. Poltset batan sartzen baizik eta izoz gaiun eta oso ondo dihoa. Hemen, hemen Donosti ingurukoa, edo Hernan ingurukoa bazaete, badakizu hemen Galarretako rotondan, etorri ziren, txorienera, Navarreko, eta beraiek erakutsi ziguten, kontatu ziguten beraien historia, eta urtero sasoia danean hor jartzen dira, beraiek egiten dizkizuetena da, zuk eskatzen dituzu behar dituzunak, aukera dago, gordinek ero ekartzen dizkizute, eta zuk etxean ero nahi izan eskero bestela egiten dituzuna, zu erosi erreta, eta ero ja zuk etxea eman, eta harrimintzak esan dena. Zuritu egiten dituzu, hartu, eta ero nahi izan eskero pototan, ero, olako poltsatxotan, unamak egiten duen, olako poltsatxotan sartzen ditu 8 bat ero, eta ero izos gaiuan, antxukun. Hori bai, piperrai, azala kentzeko ura ez erabili. Pekatua omen da hori, ez ikusten bazaituen horbaitek ura erabiltzen, pekatu omen da. Nik inoiz erabili izan dut, pixkatan edo, olako portxo bat izaten dut, ez ditut uretan sartzen, baina eskuetatik azala kentzeko eta ondo etortzen da. Nik egiten detena da, nola, Puente la Reinan erosten ditudan, honea ekartzen ditudetenen, egiten dena da, poltsatan sartzen danez, ez zetasuna sortzen da boltsa barruan, eta gero ja, etxea iristen naizenen, ja, momentu batean azala kentzea oso errisa da. Hori bai, sukalde guztia egibarrezu prez, kristona montatzen da, Jendian nik hemen Durangaldian ikusi izan dut, sasoia danean. Nola egoten dira holan parketan da batzutan errete, holan parriak eta jendiak zueiteko eta udan da hori. Hoietara juten dira eta bertan erretzen dituzte bertan. Eta ero maia egoten danean onduan bebai. Etxean ez daukazu piperru zeinek. Gero, ez duzu zikintzen etxia. Han inguruan dana fotoak eta zuk eraman dana. Eta, jendian ematen dau kriston infrastruktura. Dena egiteko. Oso ondo. Nik errezetarekin jarraitzen ja hemen dauket porrua, tipulatxa, gogoratu naiz labean daukadala, horea behiratu egingo detela berzer moduz di joan, hortxe ondo di joa, pixka falta zaio, eta orain ingo detena zer izango da. Ingo detena da, esne gaina. Esnea, eta arrautzak. Erabiliko dut, bol batian sartuko ditut, nahastu egingo dut, eta hau izango da gure pastelari emango dion gorputza edo krema. Ze bakarrik tipulatxa erabiliko bagenu eta auskorra erabiliko bagenu ez litzake gelituko pastel moduan. Orduan, arrautzak eta esniak nasketa honek egiten du hori dena ondo biltzea, osagai guztiak ondo biltzea eta pastel moduko edo pastel forman gelditzea. Beraz, zingo detena da, ikusi dezue, esne gaina barrura, arrautzak ere barrura, eta ondo irabiatu. Ondo irabiatu, eta ondoren dena, hemen egiten ari naizen guztia, hemen tipulatxa eta porrua barrura sartu, izokina, ingo dut, zati, txiki batzutan... Gordine jugo da hor, esketar. Zartagitik pasako diot, baina oso gutxi, nola gero labera dijoa eta izokina segituan egiten dan, ingo detena da, pixka bat pasa zartagitik eta barrura. Oso ondo, labe 10 minutu hortxe jarri dute horra... Eta nik oaintxe ateako dut. Bale. Gaur, legunean lagun batekin hitz egiten, ez da izer da, porruarekin, egin genituen, olako brik orearekin indako poltsatxo batzuk, txokoan ingen dituen, da hori betegarria. Eta erabili nuen porruaren berdea hartu eta horrekin soka moduan. Soka moduan erabiltzen duzu, eta hori frejitu aldozu, labean egin, eta esan, eta porruaren berdea erabiltzen duzu. Ni porruaren berdea danetarako erabiltzen dut. Hau da, etxean pure bat egiten duanean, porruaren berde guztia ez dut erabiltzen noski, baina erdia erabiltzen dut. Saldai eta atzo ikusi zenuen egin genuen muskuioak ireki genituen hemen, eta hor ere porruaren atal berdea erabili nuen horretarako. Fin moztuta eta frejituta kurruskari zoragarri geratzen da. Nik badaukat errezeta bat, italiarra, egiten duela sasi pesto bat.
gezurretazko pesto bat, eta pesto hori egiten duena errezetan zan, hartu porruaren atal berdea, ura irakiten jarri, sartu eta tara holan galdarraz eta 10 segundu ero bakarrik, 10 segundu sartu porru hori horra, eta gero urrotzetara atera, eta gero errekin albaka beharrean pesto bat egin porru zaporeakin. Eta gaina berde-berdea geratzen da, geratzen da, zuk ikusten duzu, eta zaporean dastatzen duzu, noski. Ez da albaka, ikusten duzu, beste pesto bat da, beste landare bat, baina jenteai esaiotutzen porrua. Guk hemen espinakan egin izan dugu pestoa. Bueno, porruaren atal berdearekin ere, horako pesto ezberdin bat, eta oso goxua, eta askoz berkeagoa, eitea badaukazue, eta eskuragarri geratzen dana. Orduan, porruaren berdea, mesedez, erabilizazu, jatekoa da. Zenbat gauzetarako erabili daitekien porrua, eta zenbat teknika ezberdin, temperatura baxuan, labean, zartagian, pastel batian, mila era daude porrua jateko, porru salda, eske da produktu bat, gainera, segun eta nola kozinatzen duzun, ematen dizu zapore bat edo beste. Poliki-poliki kozinatu ezkero, su baxuan, karamelizatu egiten da, nahiko gozoa gelditzen da, frigituta beste tekstura bat, beste zapore bat, beraz oso, aukera pilo bat ematen dizkizun. Ikusten dugula porru bat, eta porro honekin zein dugu, baina, haizu, aukera pilo bat daudela. Txorienen, porruaren pizarrak ere frigituta janditu, eta kurruskari oso goxoa etzen dira. Ondo garbitu beharra dago, zebakizu hori lurra azpian juten da, ondo garbitu, gero ondo lehortu, eta gero frigituta kurruskari geratzen diana. Orduan, beti ikasten da zerbait, eta ni behitu gaur ikasi dut, enuen ezautzen. LOX, zuk ezautzen duzu, LOX izokina, L-O-Ixa, izokina. Ez. Bueno, hau da, LOX izokina da, izokina onduta jateko beste teknika bat, eta izango zen pixkat gure makai hau gazitua moduan. Bueno, garai batean, lehen bezala, izokina ketu zeatik egiten zen, ero marinatu, gehiago, behin harrapatuta gehiago irauz ezan, ez? Hau egiten dena, LOX izokina egiten da gazitu bakarrik. Hau da, hartu eta gatzetan eukiten dute egun batzutan, eta gero, kendu gatzori eta xerra da finetan janiten dute. Eta bakaiua bezala xerra. Baina ez da jaten bakarrik inoiz. Hau izaten da gaur egun, nola zan? Brunch? Brunch. Nola dira honeko pilak honek zulua dauketela noodles, borobilak dira, hamburguesa modukoa, baina... Bai, gero asko izokinakin eta horrela jaten direnak, Atako zaigu, hori estatu batuetan da askoa da. Bagelak. Bageletan, erabiltzen da, horako gazta krematxu batekin batera. Bai, gazta kremarekin eta... Hau izango zen, erabiltzen den izokinaz. Esaten dute izokina hau bera bakarrik jateko, potentea dala. Orduan, beti jan behar dela, holako ensalada batekin onduta, holako bagel batean, gitarteko batean, ensalada pixka bat gainean jarrita, esnegain krematzu lodia esaten dena, horrekin, gazta krematzu batekin, ze bestela bakarrik jateko potentea dala. Oso, ondo. Bueno, nik zurekin detailetxo bat izan dut, eta ez dut gazta guztia birrindu. Hementxe utzi dut, zigorrentzako, ondoren, zure zatitxua jateko, bueno, zigor ja artikan eskatzen ari dela. Jeloskor jartzen da, janari kontu hau elkarbanatu, hau ja, nentzako, gelditzen denako. Bueno, hemen gazta bota diot ere, eta pixkat limoizukua botako diot, bale? Limoizuku pixka bat, hori, ikutu berezia emango diona, eta prest, orduan, nik nire ore hau ja prest dauket, eta ingo detena da, ja, urrengo pausua, ze ja laizter amaitzen ari gara, ingo detena da, izokina zatitan banatu, ketua ez dut kozinatuko, bakarrik freskua kozinatuko dut, tira batzuek egingo ditut, hemen barruan sartuko dut, eta nahasketa osoa hemen egingo dut. Bola hundi honetan. Behin nahasketa guztia egin ondoren, gure ore auskoraren gainean jarriko dut, eta labera. Eta errezeta hau jendeak kopiatu aldu gero? Nahi dut esan, egile eskubideak badauzkazuzuk errezeta honenak? Ez. Hori badak, Nahiko nuke, baina hori bala gauza bat, zuek, imaginatu, gorrotxategiko errezetan bat, balago batean bat, seguru zue bakarrik ezautzen duzuena. Bai. Claro, zuk nahi izan ezkero horri, egile eskubideak eman, ezinezkoa da, bakizu errezeta batean. Zuk ematen duzun eskubidea uste dela izena, ezta? Izena da.
Ez dakit, baina nire errezeta orokorrean hartzen bazu, Bai. ze hartzen dute, imaginatu, zue dagozu egiteko turroia, ez dakit, 200 gramo almendra, 100 gramo azukre, eta txokolatia, 25 gramo. Bai. Bartzen du norbaitek, eta egiten du errezeta hori, Berdina. baina ez, aldatzen dio, 200 barik, 118 gramo almendra gota izkiot. Ja. Ez da gorrotxatekin Ja, ez da turroi berdina. berdina, ez da berdina. Nik temperaturan bebai, 13 minutu 187 gradutara egin beharrean, egin dut 15 minutu 180 gradutara. Ja. Orduan oso zaila da, hau Eta nahi gabe egite balmuzu errezeta berdina, igual jendeak ez daki zenbat portzentaje dauken eta horrela, ez da? Nik pentsatzen nuntzala, hori bai, izena, marka komertzialen izenak hori bai ezin dezula, izena bai, kopiatu baino errezeta, nik azkenen ez dakit errezeta horrek zer daraman, eta nik igual egin dezaket berdin, baino... Baina nahi gabe. Nahi gabe. Baina honekin, nahi duzan beste gauza pilo batekin, jendeak hartuta, dana hartuta, bere izena jartzen patentatu egiten dute, eta errezetekin nik egia da, hostele izan erazin izenean, jute ginean Martin, Hilario eta olako jatetxeetara, eta errezetak ezin ziren, genuken errezeta kuaderno bat, bertan, eta guk erabiltzen gendun kozinatzeko, baina ura ateratzea jatetxetik zan debekatua zegoenez. Osa, fusilatu egiten zituzten enteratzen bazien hori ateratzen zen duela. Orduan, horiek guk, momentuan apuntatzen genituen papel baten, buruz ikasten genituen, da gero etxean apuntatu, eta gero, gure, bakoitzak genukan gure kolekzio txoa, gure kuaderno txoa errezeta horiek. Nik Martin Berasate hiri asko entzun diot, orain, txarlak eta horrela ematen dituenen, hori leheno berak ikasteko kriston zailtasunak zitula, ze jendiak etzion ateak irikitzen sukaldean eta horrela. Eta jendiak etzun pasatzen errezetak. Lehen ezerrez. Gaur egun gaur egun edozein txef amatuak eta horrela, bere liburua idazten du, beraien etxera eta horrela ekartzen diete lan egiteko. Aldizkaritan neuren errezeta zuzentzea jartzen dituzte, txarla juten direnean, hartuta juten dira, ez da, olako Euskadi gastronomikera olakoetara jun, eta itzaldi egiten direnean, asmarkizunak hartuta, konpartitu, guazi gara, eta eneko honek izuten Julen Bazek eta inzuten hau, labe elektrikoa eta hori, hartu, eta denekin partekatu egiten da, beraien, hartu nasketa hau egin dut honekin, eta hau lortut, eta partekatu egiten da. Gure garaian hori esan ezer ateratzen, hori errezetak ziren sekretuak, eta sukaldaria beraien artean bazeukaten olako pikantzekoa. Gaur egun zorionen ikustut hori, ez da, hola, hitz egiten dute beraien artean. Eta lagundu egiten dira. Bai. Alde hortatik, hori pasatu da. Bai, pasatu da, eta nik usten dut horrela hobeto, denen artean asko laguntzen gara, errezetak hobetu egiten dira, jendiak beraien etxean hobetu egiten du, eta kasu honetan nik behintzat errezeta hau, zuekin partekatzen dut, nahi dezuen bezala erabili, gustatzen balma zaizue holaxe bera egin, zerbait aldatu nahi balma zaizue aurrera, baina nik hemen prest daukat, osai guztiak sartu ditut, eta oaingo detena da, sartu nire auskorraren gainean, danatatik izan behar du, izan behar du izokina, izan behar du porrua, izan behar du gure salda ondo mamitzeko barrutikan, eta ingo detena da labera sartu. Gutxi gora bera, 30 minutu. 30 minutu beharko ditu. 180 gradutan. Ondo beteta, zekero bestela jetxi egiten da, nahi ondo beteta egotea gustatzen zait, eta ingo detena da, beroa dagoen edo ez, Eta labera sartu eta prest. Armintzek entzun duzu ezer esan duzuen, geratu dago. Bera, dana partekatzeko dago, eta nik oraintxe bertan, Armin nahi du jakitea gorrotxan errezeta nola egiten den? Dena esan aldet. Bai, dena edo errezeta hau. Grabatuta geratu da, aurrena gaur egun sukaldariok dana gure artean banatzen gara, eta gaina, eta errezeta... orduan gero, itxoin, hori bitartean, kontatu behar dit, errezeta nola egiten den. Hau moztu ingo dugu igual, Ez. Bueno, erakutsi dizueten bezala, errezeta hau, partekatuko dut, eta ikusi dezu, momentu batian labean 30 minutuz nik ja prest daukat aurretikan noski, eta horrela esik gelditzen da. Hementxe nire porroaren eta izokinaren pastela.
Hau, Horrela, hotzean bebai janala, ez? Hotzean ero beroan, nola jana. Nik egiten dutena da, behin egosi ondoren, labetikan atera ondoren, pixka bat temperatura jetxien behar du. Ze bestela barrutikan igual oso likido dago, eta orain ja egia da, mamitu dala, eta momentua dela, dastatzeko. Orduan, labantxo bat egin eta horrela, moztuko dugu, eta dastatzera. Vale. Ejateko garaian, epela badago ondo. Epela hobeto, ez? Bai, epela hobeto. Vale. Eta hau jateko atzeko muskuia eskuekin, ero nola janalda? Labana eta kutsi... Ez dugu behar zer, ez? Ez, hau eskuekin. Venga, hementxe. Hau, lehen, Frantzian aipatu ditugu, Frantziako honek gaztadendak, hango kindegietan da, ohikoa dira honek kitxak eta raziokoak saltzen dituzte, holan, tamaina holan borobila. Gustatzen zaida zerbait da, bai. Beste zati bat moztuko denetzako, ez da ikusten dut oidena barrua sartuko dezula. Erdikin moztu barrua, baina, venga. Venga, bakoitzak beria izango du. Eskerrik asko, handia bajartzen. Betxo, eta izokina nola ondo indageratu da, nahiz eta... Gordinik sartu dan, gero labian inda gelitzen da. Eta gorrotza zenba denbora, zen temperaturan da... Gero itzengo dugu, gero bukaeran, atxalden. Vale. Hau, zona dago, Egalabur eta espinaka arrautza nahaskia. Eta, bai, esan dagoa, kombinazio berezia da, baina ingo duguna da arrautza nahazki bat, espinakakin, arraxa, eta berezi moduan eramango du egalaburra. Xerra laukitxo moztuta jungo gana, gatzez piperbeltzez eta oliba olioz pixka bat onduta, eta hori gainean jarrita persil pixka bat, eta ikusiko zuen, ze kapritxoa dan, ze erreza egiten. Ze goxua daun, beraiek ezingo dute esan, baina... Baina hau etxenin dute, hau ingo dute, ziur baiez, eta nola egiten dan? Aitu. Lehen bizi, egalaburra laukitxo eta moztu, gopor batean jarri, gatza eta piperbeltza gehitu, oliba olio txorrota da on bat, nahasi eta gorde. Jarraian, sartagin batean gurina eta oliba olio txorrota bat jarri, eta gure espinakak bertan pixka bat kozinatuko ditu. Jarraian, arrautzak kraskatu, sardexkarekin apurtu, gatza eta piperbeltza gehitu, eta arrautza nahaski bat ingo dugu espinakekin. Platera bukatzeko, plater batean gure nahaskia jarri, gainean tartarra, perresil zeatu pixka bat gainetik, eta listo bado. Hau esan da, tartar errez bat, ez? Zebagizu tartar baten normalean botatzen diote, hola, ziapea botatzen zaio, tipula pixka bat holan txiki-txikinero, baratxuria, honek, nola dira? Limoizuku pixka bat. Bai, luzokerra ero holako ospinetako pepinilluak ero, bai. Guk ingo duna, bera bakarrik, simple, oliba olioa, gatza eta piperbeltza, besterik ez du eramango. Hori da, eske azkenen gure gastronomian dazkagun hain produktu onakin, nik beti esaten dut, gauza gutxi egin behar da, teknika oso fina erabili behar da, hau da, parrilla horregatikan erabiltzen dugu asko gure gastronomian, bai arrainarekin, bai araiarekin, ze daukagun produktu onarekin gauza gutxi behar du gozatzeko eta plater hori disfrutatzeko. Beste gastronomia batzutan aldiz, erabiltzen dituzten espezie pilo bat eta horrela, normalean izaten da eta askotan esan dugu izkutatzeko dala zapore hori, ezta? Baina gure gastronomian ez du ia batez erabiltzen espezierik ez ezer, ze benetako produktua eta ona balin badago, kalitatezkoa balin badago eta goxua balin badago, eske ez du ezer behar. Eta kasu honetan ez du behar ez da kozinatzea egia, ezta? Eta nik aurrekarri ditut gure etxeko arrautzak, hemen, bakizu, oio txuri bat daukagula. Hori da, eta birak, horri dakit beria dala, ze beti txuriak ititu. Eta gaina, neko rebeldia da, honi, atara inbar jartzen dahan, erruten eta altzain behar zaio, eta eskua sartu, gaina moko kaiten du, Azken aldin, neko punki zabar da. Kolorea zer da, ezberdina, bera txuria da. Bera txuria da, eta arrautza txuriak ditu. Zapore aldetik eta horrela, nabaritzen ez du, ez danak berdinak. Enaiz jarri holan kata bat eiken, baina ez, berdin. Gatza, piperbeltza, oliba olio, Virginia extra, txorrota da on bat, nahasi eta hau gordeko du geroko. Batzuk hemen nahi izan ezkero limoi tanta bat ero botatzia,
aukera dago, Orduan, hau nazi eta jungo naiz gure nahazkia egiten. Horretako erabiliko dut gurina oliba olio txorrota bat eta espinakak hemen gorritzen jarriko ditu dela. Oso, no? Ba, egala burra erabiliko dugu gaur, hau da, tunidoko familiakoa, eta produkturik preziatuenetariko bat da munduan, ba, Mediterraneoan, Japonian ere asko kontsumitzen dena, eta 3-4 metro izan dezaken tunido bat da. Gainera, tona erdi baino gehiago pixatzera iritsi daiteke ere, eta oso bizkorrak dira, oso azkarrak dira, pilo bat kilometro egin ditzake ozeanoan zehar, pilo bat mugitzen dira, eta esan bezala oso preziatuak gure merkatuan, gure gastronomian, eta badago Japonian errekor bat hautsi zena, zein saldu zen egalaburrik garestiena. Zenbat, Hau da. Galdera egingo dizut. Aber zenbat pentsatzen dezun balio zuela edo zenbat eurotan saldu zela tunidori. Hau da. Zenbat kilos euskan? Dexente izango zitun, hau handia. Tunidoa handia, esan dizut, garestiena, munduko garestiena izan zena, normalean 7.000, 15.000 euro inguruan ibiltzen da egala burra, vale. Normalean, igual izan leike, garestigo izatea edo merkego izatea, hau da, segun kalitatea eta zenbateko pixua daukan eta horrek garrantzia handia dauke, zenbatean saltzen dezun. Noski, asko pixatze baldin badu, noski garestigo aterako da, gutxigo baldin bada. Baina inguru horretan 10.000 euro. Karo, 300 kilo pisatzen dituzte, horrazioak bateratzen dira, olako batetik. O gehiago, o 500 iritsi daitezke, lasai asko. 10 baino gehiago, 20.000 euro. Askoz gehiago. Askoz gehiago. Askoz gehiago. Egia da izan zala subasta moduko bat, eta Japonian izan zena, eta izan zen, harrapatu zen, urte horretan harrapatu zen lehenengoa, eta oso berezia izan zena, eta izan zen oso kasu espeziala hori erostekoarena, esan hori dizut. Bota. Ze, 1.300.000 euro. Hor da induzuen, Japoniar batek. 1.300.000 euro. Eta hau benetako notizia da, 2013an. Horri buelta emateko ez dakit Ostra. Horri diru asko da. Horrekin nik lan eusten du. Nire bai, eta 29 urte ditu dala. Hau da arrautza bakarra, gaur jarri errunduen aurrenekoa txuria da. Honeatik subasta zuiko du 1.000.000 eurotan. Eta behira zezberdintasuna, Hemen erortzen danean, zein zan? Dena berdina dira. Ostras, Japoniarra hauek erotuta daude. Bueno, egia da, a ber, subasta horietan, gero jakingo dute, salduko dutela ez dakit zenbatian. Pentsatzen ez jatetxe bat izango zuela, ez dakit 500 kiloko atuna egala burra izango zen, baino beraiek nik usten dut kalkulatuta izango zutela zenbatetan saldu zezaketen, pentsatzen dut. Eta irakurri dut notizian, kiloa ateratzen zen 6.000 eurotan gutxi gora bera. Vale. Bueno, baino 100 gramo 600 euro dira hori. Osea, 1 gramo 600 euro, ez dakit nola saldu daiteken hori, hau da, sushi pieza batek zema balio beharko luke. Baina, Armez, nik hau uste dut izango zela, gehiago, publizidade jokaldi. Hori da, azkenean, ordizin da gertatzen dela. Ordiziko gaztarekin gertatzen dena. Zuek, imaginatu, gorrotxategi pun, orain ditu 8.000 euro gaztarrigatik. Horregakin hori diru atako duzu, ez, da, jente guztiak gorrotxategi tazitzen du. Publizidadea da, ez? Seguraski. Nik uste dut holan izan. Bueno, hor, espinakak txikituta bota ditut, gatza, piper beltza, eta, bueno, nazkiak egiteko teoria pila daude. Batzuk esate dute, arrautza bertan kraskatu behar dela. Beste batzuk, kanpoan gutxi kraskatu duta. Beste batzuk, asko kraskatuta. Sua beroa, sua ertaina, 10.000 teoria, batzuk oin egiten dituzte Maria bainuan. Nik egiten duena jolasten juten naiz. Sua, hotza. Orduan, bai dala garrantzitsua hemen hasiera. Tortilla. Ondo naztea. Eta nazki bat inbar dugu. Hau krematxutzi behar dugu. Orduan, hemen, bere beroarekin ikusten duzu,
nola ondo egiten doan, eta behar badut bero gehiago, gerturatik godu zurta. Orduan, hemen, ondo egiten hau. Gero, Japonian eta horrela nik ikusi dut, tortilla batzuk egiterako garaian, daukate, laukizu zenbat izango balitz bezalaxeko zartagi bat, eta egiten dute arrautzaren xafla fin bat, ondoren tolestu, beste xafla fin bat egiten dute, berriro tolestu, eta egiten dute tortilla, guk frantxesa egiten diogun bezalaxe, guzti beraiek japoniarra egituko diotera, ze beraiek egiten dute teknika oso zehatza dutena, eta da tortilla bat, kriston, ematen dula erreixa dala, bideoak eta sare sozialetan ikusten dezunen, hau erreixa da, hola egiten, kriston teknika zehatza behar dana, eta oso kuriosoa. Eta sukaldari hori egonda tortilla horiek egiten, hogei urte, horiek ikasteko zen neurri, ze temperatura zehatz behar duen dana. Begik itxita seguro berdin aterako ez zaila. Bueno, gure arrautza naskia badago, eta oin... Platertxo bat. Eta esan dakoa, bello, asmoa da. Jarriko dugu. Oinarrian gure naski hau, krematxo. Eta esan dakoa batzuk, Maria bainuan horri biltzen dira, koiarakin nasi beharrean, adaskarekin, dena puskatuta ondo usteko. Eta ni hortan niko klasikoa, lehenko garaikoa, zu bizian, eta arrautza gutxi irabiatuta, eta listo. Eta oin, ikutu berezia emateko, gure ega luze. Horrekin dana irabazten du, Platerak, pilo bat irabazten du. Zumendi bat egiten du, hemen. Eta nahi izan ezkero pixka salteatu, Eta hemen, ikurrinarekin, hemen daukazue gure ega labur eta espinaka arrautza naskia. Eta gero, ogia berez frigituta egin behar nuen, denbora neukan, baina... Horrela xe. Hartu, ogia, egin sardezka pare bat, eta beti da moduan. Beti honik hemen daukat, esatea nahi sardezkare. Hori da. Venga, sartu eta biak hartu, Armin. Gainea beroa hotza, ez da? Bai, kontrasteak. Oso ondo. Eta... Tekstura aletik ere kontrastea ez da? Nahi duzuen barazkera bila duzue, hau, txampiñoi batzuekin ere harragatzen da. Otan, plater bat, probatu aurretik jabadakizula, ona daula. Afaltzeko, ona daun. Eiken erraza, gozo osoa benetan animatu zaitezta hori etxean eitera, eta animatu bihar gurekin etortzera. Ze ostira da, famatuen bideoa dauzko, eta biharko errezeta da benetan potente.